nik politiko bezala egiten dudana izaten da. Nahi dut hau, edo nahi dut norabide hau hartu. Orduan beraiek egiten dutena da, normalean izaten da, hori ezin da. Lege honek, beste honek ez du uzten. Baina, saiatuko gara alden neurrian hurbiltzen. Eta orduan planteatzen dizkizute, joan gaitezke mendik, egin dezakegu hau. Hor bai nabaritu genuen, zegoela nolabaiteko pareta bat, eta mesfidantza mutuo bat teknikarien eta herritarren artean, ez? Eta iruditzen zait, neurri handi batean izan delako, politikariek ez dietelako teknikariei lagundu, adibide bat jarriko dut, ez? Irigintzan, apoaren lanketan ari gara, auzoetara joan gara, adibidez auzo bihotzen ekimena saltzera, eta ni politikari bezala egondu naiz teknikarien ondoan, eta jaso ditut kritikak eta zerreak teknikari jaso dituzten bezala, eta de hecho beraiek babestu ditut, ez? Eta gerora esan diate, eske horrela bai. Bai zegoen olako, zer esango didate, erasatuko naute, eta herritarra ez dago. Normalean herritarra ez dago erasotzeko, baizik eta